Gu ere bai ekimenak, Game Erauntzaren laguntzarekin eta Hamaika Telebistaren babesarekin FIFA 21 bideojokoaren Euskal Liga aurkezten dute. Lehengo urtean bezala, Euskal taldeekin jolastuz Euskal Liga osatu dugu. Txapelketa PlayStation lauean izango da eta txapelketako bideojokoa FIFA 21. Izena emateko epea otsailak 16tik 25 bitartean izango da. Txapelketan izena emateko hau da jarraitu beharreko pausuak. Game Erauntziko web atarian erregistratzea eta berrezko datuak jartzea. Profileko ez izena, erabiltzen den email kontu bat, eta PlayStation ID, txapelketako partidak egiteko. Nahi den taldearen txapelketa horrian sartu, web atarian txapelketa barruan aurkitu dituzen 5 taldeen txapelketak, eta bertan izena eman botoian klikatuz txapelketan izena emanda izango zara. Txapelketak 3 fase izango ditu. Lehenengo fasean, martxoan 1tik 20 bitartean, 5 euskal taldek txapelketa independentea jokatuko dute, non parte hartzaile bakoitzak talde batean txapelketan emango duen izena. Talde bakoitzeko ordezkari bat geratuko da, eta hauek bigarren fasera pasatuko dira. Bigarren fasea, martxoak 22tik 26 bitartean, ligaxka jokatuko dute, eta lehen 4 taldeak igaroko dira fase finalera. Fase finala, apirilak 4, finalerdiak eta finala jokatuko dira zuzenean Hamaika Telebistaren eskutik. PlayStation lauak aukera ematen du zuzenean emateko jolasten ari garen bideojokoa. Zuzenekoa hasi aurretik, lehenengo YouTube edo Twitch kontua izan behar da. PlayStation lauean zuzeneko egiteko hauek dira jarraitu beharreko pausuak. Lehendabiziko pausua, zuzenean emititu nahi dugun plataforma lotu behar dugu PlayStation lauarekin. Hau egiteko, ajustes, uso compartido y transmisiones, vincular otros servicios, plataforma aukeratu, adibidean YouTuberekin egingo da, iniciar sesión, eskatzen diren datuak bete, permitir, aceptar, honela,
zuzenekoa egin nahi dugun plataforma eta gure kontsola bateratuak geratzen dira. Jokua abiarazi. Share botoiari sakatu, transmitir la partida, jarri dugun plataforma aukeratu, eskatzen diren datuak bete, eta iniciar transmisión. Partida jokatu. Zuzenekoa amaitzeko, ajustes de transmisión, detener transmisión, aceptar. Parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Ondo pasatzeko eratzen ari den euskal komunitate batean, eta bide batez, euskal talde eta euskal selekzioaren aldarrikapenean lagunduko duzu. Gu ere bai ekimenak, Game Irauntzaren laguntzarekin eta Hamaika Telebistaren babesarekin antolatutako e-kirol txapelketa.